Ongi etorri Gutun Zuria Bilbao, Azkuna Zentroko letren nazioarteko jaialdira. Jarraian, Dolua Sormen izeneko solasaldia izango da 3 ahotsetan. Edoi Etxarte, Uxu Errazkin eta Lur Olaitzolarekin. Bueno, arratsaldeon, ongi etorri denok, eta, pare bat ohar egin nahiko nituzke, hasi baino lehen, esan bezala Lur Olaitzola zineigilea, Edoi Etxarte editore eta idazlea, eta Uxu Errazkin editore eta idazlea dituzue zuekin, eta gaia izango da Dolua eta Sormenaren arteko harremana, Dolua nola bihurtu Sormen, horren inguruan arituko dira hirurak. Baina, izango da 40 minutuko solasaldia egingo dute hiruen artean, eta gero Lurren azkeneko pelikula, laburmetraia, variazioak izenekoa ikusteko aukera izango duzue. Ustet Bilbon bigarren aldia izango dela, ikusteko aukera izango duzuela, iazko pelikula badelako, eta beraz, holaxe izango da, 40 minutuko solasaldia, eta gero, zuzenean pelikula ikusiko duzue. Beraz, gozatu. Eskerrik asko bainat. Arratsaldeon, hona iritsi aurretik ari ginen pixka komentatzen ez, nola hirurun artean Dolua eta Sormenaren inguruan hitz egiten, eta iruditzen zitzaigun agian interesgarria zela norberak bere obra nolabait kontekstuan jartzea Doluarekin harremanetan, ez? Labur hasiko naiz ni variazioak laburmetraiaren inguruan, bainatek komentatu duen bezala saioaren amaieran ikusteko aukera egongo da. Nere kasuan, nere aita orain dela 2 urte hiltzan, urtarrilaren 6an, eta apunteak errepasatzen pixka bat noiz hasi nintzen ni gero laburmetraiaren sorkuntzarekin, hori komentatu duten bezala bera urtarrilaren 6an hil, eta nire apunteetan aurkitu dut apirilaren 17an, nolabaiteko eguneroko bat eramaten dut noizbenka, eta apirilaren 17an, urte horretan bertan, hau da gertatuta handik hilabete gutxira, idatzi nuen, nire aitaren azkazalekin eta nire azkazalekin horrelako, egunerokoaren sarrera txiki bat, ez? Behin hori idatzita, konturatu nintzen, agian hor, bazegoela laburmetrai baten edo pelikula baten hazi posible bat. Eta gero ere, Edoi eta Uxuerekin komentatzen nuen nola neri gutxienez, aitaren heriotzak bizitza betirako aldatu dit, baina egia da ere nolabait horrelako zerbait gertatzen zaizunean, zure bizitzan ibilbidera bat daramazula eta norabide bat daramazula, ez? Eta orduan nire bizitzako beste gauza batzuengatik, nik momentu horretan, neukan gogoa handia zinean lehenengo aldiz fikzioa egiten saiatzeko. Orduan, nire kasuan 2 elementu horiek izan ziren pixka bat, abia puntu, gero ikusiko dezuen variazioak egiteko, momentu horretan. Osongi. Nik udazkenean azaro amaieran argitaratu nuen izematen promesa, Leire López Silvagarekin, Susako editorearekin, Eider Rodríguezek eraikuntzarako materialarekin erabili zuen etiketa erabiltzea erabaki genuen, ez fikziozko novela, ez dakit autua egokia izan den, eta horren adierazgarri, sarritan etorri dela jendea liburuan dauden elementu batzuen egiazkotasunaren defentsa bat egiten, eta ordea literariotasunaren gatik txertatutako elementu narratiboak izaten ziren, eta orduan, nik horrelako zalantza bat izan dut, baina pixka bat Lurrak erabili duen deskribapen horrela oso plastiko horretatik abiatuta, liburu argitaratu zen, Aitorren heriotza eta 5 urte betetzear zegoen ziklo horretan, eta egia da liburuaren idazketan aldamenean izan nituen 4 dozena liburu horien artean bazirela batzuk
trans idazleek egindako liburua zirenak, eta trans idazleen artean Mackenzie Borke jasotzen du horrelako lege, barne lege bat dagoela, ez, eta barne lege horren arabera, idazle trans batek ez luke idatzi beharko transizioaren inguruan 5 urte bete arte, ez, da Mackenzie Borkek berak betetzen ez duen lege bat, eta seguramente lege guztien existentziaren atzean dago legea ez betetzeko horrelako bulkada bat, baina bereziki dagoena da, zu balimakizu horrelako lege bat dagoela, nik iaia esango nuke edo batzutan pentsatu dut, ez ote zen liburu hau idazten hasi Aitor hil aurretik. Oso nabarmen ospitalera doanean, ze nik segituan eduki nuen epifania hura Aitor hilko da, eta liburuaren parte bat da nire bakarkako konbentzimendu hori aurreneko momentutik, ospitalean sartzen denetik Aitor hilko da, eta inguruko jendeak oso nabarmen esatea ezetz, oso tokizkanpoko irakurketa bat zela eta tokizkanpoko erreakzio bat, ez? Hor, desde luego, nik bai uste dut azten dela idazketa bat, kontakizun bat azten den zentzuan, ez? Baina batzutan nik sensazioa eduki dut inguruan ditugun eta maite, gorrotatu, ez? Afekzioa sortzen diguten gauza gehienekin ari garela nolabait idazketaren aurreko barne kontakizun bat egiten oso aspaldi, ez? Egoera tragiko horiek gertatu aurretik, orduan, batzutan bai gertatu zait, ez? Oso aurretik irudikatutako gauzak ez noski paperean, ze bestela batzutan gertatzen zait kontrakoa, ez? Noiz hasi zen hau idazten, esaten dut, publikatu baino 3 hilabete lehenago, ez? Ia, ez? Ze hori da benetan azken bertsioa ezagutuko duen gauza horren itxura handiena duena, ez? Eta ordura artekoa izatekotan dela prestaketa bat. Uxueri hitza eman aurretik liburua zer da? Liburuak 27 atal dauzka, eta atal bikoitietan daude Aitorren gaztaroko lagun, maitale, kide, ezagun, garaiko personen monologoak, Roberto Bolañok detektibe salvajesen egiten duen bezala, Alexi Bitxek bere liburuetako askotan, ez? Haiek hitz egiten dute, haiek kontatzen dute garaiura, 70ko hamarkadako Iruñerria funtsean, eta kapitulu bakoitietan nire bakarrizketa dago, funtsean gainera bereziki dena, nahi bada, aita batekin dagoen harreman bat, heriotza gaixotasuna, baina beste gai asko pertinenteak iruditzen zitzaizkidanak berez, eta baita ere kapitulo bikoitietan aipatzen diren gauza horiek desplazatzeko edo sakontzeko. Nire kasuan, como se le dice adiós a una madre, iaz publikatu nuen, maiatzean, eta prozesu oso luzea izan da, 7 urtetakoa, behintzat idazketa 7 urtetan egin dut, oso intermitentea izan da, ze batzutan gogoz negoen idazteko, baina beste batzuetan ez, azkenean oroimenarekin lan egin dut, eta aurretik esan dugun bezala, nahiko mingarria da gauza hori guztiak gogoratzea. Eta nik liburu honetan kontatu nahi izan dudana, izan da amaren gaixotasuna, minbizia eta heriotza. Eta horretaz gain nire dolu prozesua. Behintzat hori izan da nire asmoa. Modu fragmentarioan egin dut, estetikoki eta egiturari dagokionez asko gustatzen zaidan literatura delako, eta uste nuen, momentu horretan erabaki nuenean horri buruz idatziko nuela, interesgarria zela, historiak berak eman zidala alde batetik ahotsa eta egitura, ez? Hasieran kuadernotan idazten hasi nintzen, idazketa niretzat beti izan delako gauza dramatikoak edo tragikoak edo mingarriak diren, pixka bat aurre egiteko edo, baina prozesu horretan eduki nuen momentu klik bat, eta izan zen, kuadernotan idatzitako
testu horiekin zerbait egin nezakeela liburu bat. Eta hor ja pixkate txipaldatu nuen, eta erabaki nuen ariketa literario bat egin nahi nuela, gertatu zen guztiarekin, ez? Amaren gaixotasuna eta heriotzarekin, eta nire dolu prozesuarekin, eta horretan egon naiz 7 urtez. Bai. Bai, agian, karo, gure artean lehen aritu gara komentatzen ez, nik irakurri ditut bai Edoien liburua bai Uxuerena, biak pila bat gomendatzen dizkizuet, baina kuriosa izan da zen ere kasuan irakurketaren esperientzia da Uxuerena behin irakurri nuen eta orain berriro neran entorrela hasi naiz berriro irakurtzen eta Uxueren liburuak beti negarra eragiten dit. Osa, badauka horrelako, hori, orain aipatzen dezu ez, dagoeneko ama gaixorik zegoela idazten hasi zinen, min hori oso, nire ustez oso materializatuta, oso gorpuztua dago zure liburuan, ez? Edoienak berriz komentatu diot, igual ere ni doluaren fase honetan nagoelako, baina azken aldian liburu batzukin gertatzen zait, Edoien liburuak ni bizitzara eramaten nau, eta bizitzak unkitzen nau, ere momentu honetan, ez? Orduan, berak aipatu den bezala bere aitaren lagunekin dituen elkarrizketa horietan azkenean badaukazu 70ko iruña hori oso presente, gaztetasun bat oso presente, eta polita iruditu zait irakurketa bikoitza, baina hori esperientzia bakoitzak eraman hau alde ezberdin batera, eta galdetu nahi nizuen pixka bat ze referente uki dituzuen zuentzako idazketa prozesu honetan zehar. Nik hasieran gogoratzen dut 10 eta hilabetera edo topatu nuela liburu dendan Joan Didionen El año del pensamiento mágico. Oso zaila egin zitzaidan hori irakurtzea, baina nik beti bilatut literaturan olako laguntza, ez? Jakiteko ze sentitzen dudan momentu horretan, norbaitek jarri ote dizkion hitzak, ez? Sentitzen dudan horri, eta nik niri hain zaila egiten zaidan deskribapen hori, ez? Eta adibidez niretzat oso garrantzitsua izan zen liburu hori. Gero, idazketa prozesuan beste batzuk eduki ditut, eta kuriosoa da, ze liburua amaitu eta publikatu zenean, uste dut, Edoik berak gomendatu zuela dolu egunerokoa. Bai. Eta liburua amaituta hori adibidez irakurri nuen, eta asko gustatu zitzaidan. Hor irakurtzen nuena, banekien edo bintzat, Bartesek aipatzen duen hori nik ere sentitu dut, eta prozesu horrekin bat egitea eta identifikazio hori nola bilatzen dugu, mentzat niri gertatu zait, Bartesekin izan dut. Eta hori adibidez publikatu eta ondoren gertatu da, eta Ani Ernorekin ere berdin, nire kasuan. Bai, nire kasuan, horrela, aldameneko liburu horiek sailkatzerakoan agian molde diferentetako liburuak ziren, ez? Ziren batzuk iaia direnak ez dakit nola konsideratu, baina horrela, liburu hori erantzandia daukala izen baten promesak, ez? Eta hori izan daiteke, uste titulua dela La hija de un comunista, edo Jean Lassagen liburu bat, non kontatzen duen bere aita Europa ekialdeko komunista bat zela, estatu batotara joan zen, eta oso liburu ederra da, ze batetik gainera materialen hautaketa anitza da, ze berak aurkitze ditu estatu batotako zerbitzu sekretuek makartismoan aitaren inguruan egindako txostenak, eta orduan hasten da berriro ere oroitzen, zer zen komunista izatea makartismoaren garaian estatu batuetan. Orduan badira horrela, antza handia izan dezaketen liburuak, eta gero niri segituan interesatu zitzaizkidan, eta horretan beste gauzetan bezala, nire lagun Rubenik gabe horra ez nintzateke iritsiko,
dolu liburu esplizituki izan gabe, doluan idatzitako liburuak. Ez dela zehazki gauza bera, ez? Eta zentzu horretan adibidez, esaterako Bartesen kamera argia, ez? La Chamberlain, bada horren adibidez, oroar nik irudipena daukat, edo nik irakurri nuen aurreneko aldian, argazkilaritzari buruz ikasteko liburu bada, eta berez liburu horren bihotza da Ama Hilberriaren argazki baten bilaketa, ez? Claro. Eta hori bezala, ezakit, esaterako Freuden ametsen liburua, ez? Dela liburu bat, berak aita galdu berritan, aitaren ausentziaren gatik dauzkan ametsen inguruko liburu bat, oso nabarmen uzten duena gainera hori ez dela inondik ere ametsen teoria orokor bat eraikitzeko liburu bat, baizik eta dela gaur egun, ezakit, autoteoria da genezaken zerbait, ez? Orduan, liburu horiek, ez? Hori zen pixkat beste adar bat, ez? Bai. Gero baziren ere, niri oso liberatzaile iruditzen zait testamentuaren ideia, ez? Zentzu batean, ez? Eta da, hilko banaiz, behintzat eduki dezadan aktiboki erabakita, ez? Zer nahi dudan jendeak gogora ezan, ez? Esan zuen, ez? Orduan, zentzu horretan, klaro, ni jarri nintzen ataka baten, eta esan nuen, zuk hautatu behar baldin badituzu, ez? Haurtzaroan, aitorren gandik, jaso, ez? Eta hori esan nuen, venga, Obabakokeko badaeko morroia, eta Iñaki Aldekoaren Euskal Ipuinen antologiatik Gauaz Parke batean, Jon Miranderena, ez? Orduan, ze liburu dira zentzu horretan, bat baino gehiago, ez? Eta gainera, hori bezala nik adibidez behar nituen liburu batzuk, euskaraz idatzita, kide sentitzen nituenak, ez? Eta hor, izan dituen poesiakoa, baina narratiban, ez dakit, neuzkan hiru oso garbiak, ez? Lehen aipatuan eraikuntzarako materiala, dendaostekoak, eta Gari eta Goroldiozko, ez? Bi gainera doluaren ingurukoak, eta beste bat da, memoria rekuperazioarik eta bat. Orduan, erreferente bakoitzak, eta gero noskinik izan dituen asko, Aitorrek gaztetan arteaz eta politikaz irakurritako liburuak, eta horregin nuen beste hautaketa bat, eta 70ko hamarkadako politikari buruzko historia liburuak, hori pixka bat, hori zen pixka bat apaloietan zegoena. Eta orain zure txanda da. Jakintasunekin, bi disiplina daude, azkenean testua eta irudia. Zuk handik jasotzen duzu. Bueno, egun hauetan hori pixka bat bueltak ematen, ze orain arte ez gehi pentsatu honetan, eta egia da, klaro, nire kasuan, variazioak laburmetraiaren erabakia handietako bat da, dana gertatzen dela enkuadernazio tailer batean, ez? Eta, klaro, nik zinean pentsatzen detenean, hori askotan irudiak datozkizu burura, ez? Edo eraiki nahi dezun mundu hori, edo estetikoki zerabaki hartzen dituzun. Orduan, badago pelikula bat, 6 sentimendelete izenekoa Michael Hersh zuzendariarena, ez da oso ezaguna. Eta lehenengo aldiz ikusi nuenean pelikula hau, baina orain dela urteak, maitemindu ninduen zeukan irudiak. Zehazten da pelikula arte eskola batean, eta 16 milimetrotan dago filmatuta, oso ederra da, oso polita. Eta orduan kortoa buruan neukala, berriro ikusi nuen, eta ni konturatu gabe da doluaren inguruko pelikula bat. Osea, ze lehenengo estena arte eskola horretan da, neska bat hiltzen da, lehenengo 15 minututan, eta hortik aurrera ezten da pelikula. Eta ni konturatu gabe, ez, ari nintzen, pelikula horretara itzultzen, kontziente izan gabera bat, doluaren inguruko pelikula bat zenik, ez? Eta gero beste bat ere, kasu honetan liburua, ez dakit ere hori azkenan, nola lantzen duen gure buruan ere inkontzienteki dituzun erreferentziak eta bazoaz gauza bat hartzen eta beste bat, John Bergerrek bere emaztea hiltzenean idatzi zuen Rondo para Beverly, ekarri dut, ez dakit, Rondo para Beverly, hori da. John Bergerrek idatzita eta Yves berez semearen marrazkiak daude liburuan zehar. Eta liburu hau irakurri nuenean, orain dela urteak ere, badago oso fragmentarioa da ere zurearen antzera. Eta badago momentu bat, emaztearen arropari egiten diola erreferentzia liburuan, eta irakurri nuenean, orain dikaita hilgabe ez ezer, asko ikutu ninduen momentu horrek, ez? Azkenean, arropak, hildakoaren arropak daukan
pixua, ez? Edo zer egin arropa horrekin. Uste dut hortik doala sarreratxoa liburuan, galdera horrekin, ez? Zer egin maite dezun horren arroparekin. Eta erabat konstiente izan gabe, baina azkenan arropak pixua handia dauka nire kortoan ere, ez? Azaltzen da nire aitaren jertxe bat, baina ikasle batek elkarri kontatzen dioten maitasun historian ere abrigo bat da historiaren protagonista, ez? Orduan, agian nahi gabe, baina horrela erreferenteak aipatzeko momentuan iruditu zaizkit igual bi hauek direla interesgarri. Gero, bueno, kortoan ikusiko duzue islada bat dago, eta, klaro, isladaren kasuan hori izan da Wim Wendersen Paris, Texas. Ez dakit buruan daukazuen, baina hor badago oso islada polita. Eta orduan askotan hori ez, nire kasuan igual ez dira inbeste referente tematikoak izan, baizik eta, klaro, korto bat egiteko momentuan askotan badirela ere irudiak edo musika, ez? Kortoaren kasuan. Zezuk ere galdetzen zenidan, bajen variazioak oso protagonista dira laburmetraian ere. Eta, bueno, kasu horretan ere, eta igual orain ondo gongo litzak ere, fikzio ez fikzioaren inguruan hitz egiten badegu. Zeberez nik esaten dut nire laburmetraia fikzioa dela, baina lehen usuek esaten zian ez, baina idatzi zenitu hitzoiek zureak dira, eta egia da, hor nire gauza asko dago. Eta Goldberg variazioen kasuan ere, nire aitari ikaragarri gustatzen zitzaion pieza batzan, eta de hecho, hiltzenean tanatorioan nik pianoan hori jo nuen, ez nuen hori ezer esan, ez? Osa hori nire esperientziarekin eta dokumental bezala oso lotuta dago, naiz eta nik gero, hori, fikzioa esan. Baina ez dakit horren inguruan hitz egin nahi duzuen pixkatzuen liburuekin lotuta. Niri atentzioa eman dit horrek, ze azkenean, gonginean hitz egiten, ez aipatu zenuen, gero ikusiko dugu, baina nondik abiatzen den laburmetraia, ez? Gauza oso zehatz batetik, oso anekdotikoa dena, eta, gero ikusiko dugu. Eta horrekin, erreferentzia horrekin gelditu nintzen, eta gero aipatu duzu fikzioa, eta pentsatu, zeba fikzioa, ez? Aktore badagoelako laburmetraian, eta beste erabaki batzuk eta autu batzuk indirelako, ez? Estetikoki edo estena sortzerako garaian edo kontatu duzuna. Nire kasuan, ni oso eroso egon naiz testu autobiografikoarekin. Hasieratik ez nuen gehiegi pentsatu. Azkenean, nik pentsatzen dudana eta editore lana egiten dudanetik fijatu naiz, ez fikziozko testu batek ere lanketa bat behar duela fikziozkoa bezain beste, ez? Eta horti pasatzen da, esan duguna, ez? Ze ahots aukeratu kontatu nahi dugun historia hori kontatzeko, eta ze erabaki hartu zer gelditu kanpoan, eta horrekin oso konstiente egin dudan ariketa bat izan da, eta askotan eskatzen diet hori idazlei ere, ez? Gauza bat da asmatzea eta beste gauza bat da imaginazioa. Eta niretzat imaginazioa hemen gakoa da. Nire kasuan kontatzen dudan guztia egia da, memoriarekin lan egiten dut, eta beraz, memoria ere batzuetan iristen zaigun moduan, eta gogoratzen dugu, gogoratu nahi duguna. Baina imaginazioa niretzat gakoa izan da ariketa hau egiterako garaian, ze erabakiak hartu behar ziren, eta azkenean elementua proposenak edo narratiboak zirenak sartu testuan, ez? Eta horregatik beti izan dut dualitate hori, ez fikzioa gehiago landu behar da, ez fikzioa ez da bakarrik zer kontatzen duzu baizik eta nola. Eta Doiren kasuan nire ustez hor asmo argi bat dago, berak kontatuko du hobeto, baina bi ari hoiek, ez, bi hildo hoiek alde batetik elkarrizketak eta gero zuretik gehiago dagoena, ez, egiten dituzuna hausnarketak ere bai, hor asmo literario bat dago.
eta ez fikzioa da edo, bueno. Bai, nire kasuan, claro, izan zen fikzio ez fikzio, bilakatu zen arazo bat, liburua imprentan sartu zenean, eta berekin, bueno, orain hau aurkeztu behar da, eta nora egingo dugu, ez? Bai. Osea, gehiago izan zuen, eta funtsezkoa da, ezakit, gutxienez duela 2 mendetik, liburuaren sozializazioarekin, liburuaren eraikuntzarekin baino, ez? Ze liburuaren eraikuntzarekin, hauzia beti zen, literatura gisa balio zuen ala, ez? Eta oso nabarmena zen, esan edutor, oso azkar hiruki bat osatu zen, zirela aldi berean 3 aliatu eta 3 etsai. Ez zen historialaria, ez? Zeinak historia liburu bat egingo zuen, ez? Iruñerreko soziologia, sozialista iraultzaien artean 72-tik 77, ez? Gero zegoen kazetaria, kronika bat egingo lukeena, ez? Elkarrizketa bilduma horrekin, agian titulu bereko liburu batekin, baina oso emaitza diferentearekin. Eta gero zegoen novelista, printzipioz aliatuena izan behar zena, ez? Baina aldi berean, klaro, elkarrizketatu zu jendea, eta oso nabarmenik ikusi nuen liburuan agertzen den lehenengo personaia, Alexen atzean dagoen persona elkarrizketatu nuenean, ze izan zen persona bat paranoikoki exigitu zidana bere izena ezin zela agertu, eta ezin zela agertu bere jaioterria zein zen, ezakit zer. Are gehiago, uler dezagun nolakoa zen persona hau, kalean topo egin nuela egun baten, eta esan nioen, bueno, eta bakizu nola dituko zaren, eta esan zian, zegoen inor kalea. Bueno, nik ulertzen dute horre 70ko hamarkadan segun zer egin duzun bizitza guztirako eramango duzula aldamenean. Baina bai bitu zitzaidan interesantea, ze ordurarteko solasaldi gehienak, eta momentu hortan igual egingo nukena kronika balditzateke, ez ziren iristen, kontatzen zitzaidan gehiena ez zitzaidan interesatzen. Eta bereziki gutxi interesatzen zitzaidan aurretik jende hori historialariek ukituta iristen bazen. Ze hor ja zeuden elkarrizketatuaren partetik espektatiba batzuk, solasaldiek irauten zuten kafe huts erdi bat. Ze jendeak esaten zizun, Potasaseko greban, ezakit zer, ezakit non, badakit nor, ezakit non, atxilotu zuten ezakit zer, eta karrero zutenan nengoen badakit non. Eta uste zuten niri interesatzen zitzeana hori zela. Orduan, niri interesatzen zitzean dena, eta adibidez Alex personaiaren atzeko personak, dedikatu zizkion igual, 2 ordu nire esplikatzera Liga Komunista iraultzaia bitan banatu zuten ponentzien arteko aldeak. Oso interesantea zela, ez da liburuan horren ezer. Eta seguramente da, zentzu horretan, hasierako transkripziotik bukaerakora gutxien jaso dena, ez? Igual da, gehien batu nahi zen persona. Orduan, hortik aurrera segertatu zen, ni jendeari esaten niola, bisalbuespen egin dituen absurdalitzatekelako, Xabi eta Patxi, dira, bi persona, ez oso ezaguna, baina, bueno, Patxi Txokarro da, Kolegio Basko Navarroko presidente izan dago tipo bat, orduan, aldatuko diot izena, gero jartzeko, hori baizela absurdoa, orduan, bueno, claro, horrek zer eduki du konpentsazioan, funtsean nik, kentzen nituela kazetari batek bezala esaten zituen gauzak, baina oso literatura gutxi egin dezakela beste elementu, ezin nuela Mone hori buruz esaten bat zituen marabillak, ni ezin nintzen hasi esaten kontrakoa, ez? Eta Xabi Doaterekin antzerako zerbait, ez? Gainontzekoekin, bueno, nik paktu hori neukan, eta da, jendeak ez du jakingo, ez? Oso polita izan da, zegero torri zei jendea garai hortan militatu zuena, esanaz, bai, ezakit, nor ezagutzen dut, eta nik. Pues ezakit, orduan, egiantzekotasuna, egia, ez, oso klasikoa dira. Claro, zein zen kontua sarritan, muntaiaia da ariketa bat oso basatia. Ze lehen testamentua aipatu dugu, baina norbaitek uste baldin badu, kontatu behar dizun horretan, 3 laurden garai horren inguruan izan behar dela erabaki politiko bat, ez? Erakunde baten etorkizuna baldintzatu zuen zerbait, erabaki ona izan zen ala ez, hori da oso basatia den erabaki bat. Zu grabadorari eman diozu eta gero esan duzu begira, hau, ez. Hau, bai, hau horrela, eta bazterrean esan duzun hau maite minduz, hori da interesatzen zaidana. Ez, uste dut,
horrek hitz egiten duela garai horren inguruan novela batean, eta horrek hitz egiten duela zuri buruz, Bai. Eta beste horrek, bueno, hitz egiten duela, zuk horren inguruan duzun iritziaz, ez? Baina zuk hor, bueno. Orduan, zentzu horretan, fikzio ez fikzio, bai izan da, gerora etorri den gauza bat, eta gainera nik oso deseroso bizi izan dudana, ze liburuaren erreferente nagusia izan da Nadia, Andre Bretonena, la mende bat narratibako Galimarren bilduma estandar batean publikatu zena 47 irudirekin, ez dute meroteka lanik egin, baina haizu, novela bat. Eta testigantza daude Andre Breton maite mindu zela emakume horretaz, emakume hori nora joan zen gero, egun hartan ezagutu zuela, esan edut, ez dakit berari horrelako, ez, behartu zen, ze puntura arte... Bai, karo. Bai. Falta da lur, ez da, erantzuteko... Zer, esan dut, ja. Fikziotik esan du. Fikzioa, baina nik esan dut, Bai. Nik da indion usuari galdetu pixka bat, irakurriko duzu bere liburua, edo agian irakurriko duzuela, baina esan duen bezala oso fragmentarioa da, baina badauka bukaeran horrelako pixka bat luzeagoa den momentu bat, puntu bat ere ez daukana, eta pixka bat nahi nion galdetu hori, ez? Ritmo aldaketa horri dagokionez edo momentu hori irakurtzen dezunean dela zurrunbilo bat izango balitz bezala. Pixka bat horri buruz. Bai, efektua, hori zen asmoa, efektu hori bilatzea, ze nik oso argi neukan fragmentarioa izan batzuela, liburuak, baina ez nekien nola amaitu. Nik kontatu nahi nuena baneukan, eta ordenatuta, eta ze ordena ere garrantzitsua da, eta baneukan ibilbide hori, ez da, gaixotasunari, heriotzari buruz, doluari buruz, minari buruz, eta hori nahiko argi. Baina ez neukan amaierarik, eta Irati Iturritzak esan zidan. Aprobetxatu behar duzun momentua orain amari nahi duzun guztia esateko, ez? Eta zen kriston aldaketan niretzat ere bai, ez? Nengoen kode batekin lanean, neurri batekin, neurri zehatz batekin, eta hori guztia aldatzea intzitzaidan nahiko zaila, ez? Eta hozkotasunetik bazeukan ia dena, edo behintzat hori zen efektua, eta orduan nik idazten nuen aldiro, ahoz goran esaten nuen hori guztia, eta horrek dakarrenarekin azkenean min handia, gogoratzen dira eszena batzuk, egiten zaie referentzia hilobiei, azkenean aipatzen da ez dute amona Edurne ezagutu, baina aipatzen dute izena, eta ordan horrek dakarren hori hartzuna. Eta hori guztia egin zait oso zaila, baina uste dut dela doluak berak, edo nik bizi izan dudan prozesuaren amaiera logikoa, azkenean kontenitu duzun hori guztia fragmentuetan ateratzen da, barreiatzen da eta zabaltzen da, eta hori izan zen pixka bat asmoa, bai. Lehen aipatu dugu ze distantziatik edo nondik kontatu nahi izan dugu kasunetan laburmetraia, testuari buruz, testua aipatuko dut, oinarria testua da, eta edo Iren kasuan liburua nondik idatzi duzu edo zein izan da behintzat ikusi duzuen distantzia hori, eta ea distantzia hori laburtu den liburua amaitzean edo laburmetraia egiterakoan. Distantzia hori laburtu den... Joan denaren horrekiko. Eta nire kasuan, hasieran komentatu duten bezala, oso hilabete gutxira hasi nintzen, laburmetraia idazten. Eta, klaro, laburmetraian azaltzen den gauza bat, adibidez, nik lotzen dut nire doluaren lehenengo hilabeteekin, baina dagoeneko gertatzen etzaidan zerbait. Dala iruditzen zitzaidala, baina eta berriro nire aita ikusten nuela. Iruditzen zitzaidan bera zela, eta badakizu ez dala, baina efektu hori niri orain etzait gertatzen, 2 urte pasa direla, baina lehenengo hilabeteetan gertatzen zitzaidan, ez? Orduan, horrekin oso markatuta dago nire laburmetraian, nire ustez,
doluaren lehenengo hilabeteak transmititu nahi dituen proposamen bat izan liteke. Aldiz, nire aitarekiko, Pedrorekiko, eske, karo, hau ere, bueno, ez dakit noiz aipatzen zenunez, kasu honetan, uste zuen liburuek bai zure kasuan, aitaren gaztetasunarekin lotuta edo zure kasuan amari hitz egiten diozula zuzenean, oso presente daude biak zuen liburuetan. Nera labur metraian berriz nire aita ez dago. Ez da ni eta Pedroren arteko harremanari buruzko labur metrai bat, baizik eta uste dela nire lehenengo hilabetetako dolu hori transmititu nahi duen zerbait. Eta orduan, klaro, Pedrorekiko distantzia zaila egiten zait pentsatzea ze uste dut bera ez dagoela, ni nagoela. Uste dut hori ezberdina dela, esango nuke. Bai, nik, duela egun batzuk entzun nuen, ez dut irakurri, baina Pascal Kiñarrek idatzi duen azken libura uste dut doluaren ingurukoa dela, eta momentu batean, elkarrezketa batean esaten zuen eriotza dela pixka bat eguzkiari behiratzea bezala, ez? Osea, ez da bakarrik itxutzen zaituela behiratzen duzun momentu horretan, baizik eta gero gelditzen zarela, ez? Ukitua, ez? Eta, orduan, batetik hori dago, eta ez du jarri nahi, ez dion naturari presentzia handiegia eman nahi, ze oso harreman konfliktiboa daukat. Baina Leirek editoreak liburuaz esan zuen gauzetako bat zen, bazegola horrelako laino bat bezala, ez? Bazegola liburuan promesa bat, ez? Bueno, liburu hau irakurriko duzu eta jakingo duzu nor zen ezakin nor, ez? Baina, gero monologo gehienetan, hau ere, pixka balden, La Liga en la Encrucijada txostenaren inguruko eztabaidarekin bezala, solasaldietan, klaro, jende azten denean hildako baten inguruan hitz egiten, esan edute, emozioz betetako eta intentzio honez betetako aitortzak dira. Literarioki ez daukatenak baliorik. Ze beti dira, dauzkagun hitzik eta handienak eta ederrenak norbaiten ingurukoak, baina hau, Rubenek esaten duen bezala, ez? Ezin duzu jarri ezakin noraltua da, jarri behar duzu, atea pasatzen duenean, makurtzen dela pasatu alizateko, ez? Orduan, hori literarioki zer da? Nire ez esan ezakin nor eskuzabala dela, claro, demostrazazu hori ekintza batekin eta zehatza izan da dela, ez? Orduan, bueno, azkenean bukatzen duzu ez hitz egiten, ez dakizu persona horren inguruko ez, ez? Bai gertatzen da gauza bat, ez? Eta hor balio dezake esaterako Mackenzie Borkek esaten duena transizioa egin eta gero, ez? Eta da, bueno, lehen nintzen gizon bitxi bat, eta orain naiz emakume trans bat, zer gertatu da, lehen neukan narratibak nire buruarekiko, nintzen horren inguruan, gutxiago egiten zuela bat gaur egun egiten duenarekin, ez? Orduan, nik bai uste dut, bueno, ariketa hau egiteak, kontatze honek, balio dezakela hautatzeko, ez, oso kapritxosoa sarritan den ariketa bat, ala interesatua, ez, eta gainera erabat, nire kasuan behintzat, kontzientea, ez, ze tokian geratzen den nor gonbidatzen duzun liburura, testigantzetan, nor uzten duzun kanpoan, nik hori luzerako emango luke beste solasaldi batean, ez? Nik profil batzuk nahita utzi dituen kanpoan, eta beste batzuk interesatu zitzaizkidan asko. Claro, horrek adibidez eragin izan duen, ez batean, segun nolakoa zaren, komunisten liga da benetan erakunderik onena. Ze da jende gehien eztabaidatzen zuena, zalantza egin zeukana, irekia, ez? Erakunde horretako beste profilo batzuk hautatu izan banitu, konklusioak ez dirateke horiek inondik ere. Edo inkluso personaia horien atzean dauden persone kontatu zuten hori hautatzean, ez? Orduan, distantzia, ez? Distantzian ikuste dut mantentzen dela, are gehiago batzutan inkluso handitu, ez? Ez daukazu atzerako buelta hori inoiz, ez? Haizu ezakit, nork esan dit ezakit zer, ezakit zen. Orduan, bueno. Kontrastatzeko hori zaukazu. Eta zure kasuan usue?
Claro, nik amarekin eukan harremana oso estua zen. Ni txikiena nintzen, eta orduan, claro, azkenean hori nabaritzen da. Eta gaixotasunari buruz eta eritzari buruz idazten nuenean, sentsazioan eukan gerturatzen ari nintzela, ez? Ez edo iren kasuan bezala, zure ariketa egiten zait oso zaila, azkenean gure gurasoak ez ditugu ezagutzen gazteak direnean, eta hori adibidez elkarrezketekin bilatzea iruditzen zait oso ausarta, ze topatuko dugu, horren atzean. Eta horregatik esan dizut, igual bilaketa horrek gerturatu zaitu gehiago aita figura horretara edo aitor horretara, liburuan agertzen den figura horretara. Nire kasuan izan da zerbait oso emotiboa. Idazterakoan, horregatik aldetzen izuen ere aurreko egunetan, ea epifania momenturen bat izan duzuen liburua edo gidoia idazterakoan, zenik sentitu dut, eta ni ez naiz bat ere, esan nahi dute, ateoa naiz, eta gauza horietan ez dut sinesten, baina bai idazterakoan sentitu dala, igual eriotzaz idatzi nuelako, baina bai sentitu dala momentu bat, bai epifania moduko bat, eta idazketa horrek gerturatu nau. Amaren irudi horretara, gehiago metaforikoki, simbolikoki. Bai. Zuen kasuan ezakit izan duzuen olako momentu bat idazterakoan? Sorkuntza prozesuan zehazki ez nuke esango sorkuntzarekin lotuta. Neri bai gertatu zaidala, baina hau ja nahiko pertsonala da, baina nik erabaki dut jarraitu nahi detela aitarekin hitz egiten. Klaro, hori, doluaren parte da, orduan nik hitz egin diot laburrari buruz, berari, ez? Horrek gerturatu nau. Baina, beste desbiatu naiz pixka bat, baina hori da, bai, esate ateratzen zaidana. Niri, epifaniarekin baino, zentzuarekin eduki nuen horrelako lehen aipatu ditut, ez? Bi ipuin Bagdadeko morroia eta Gauaz parke batean eta Ider Rodriguezen ipuinarekin hor osatzen dudan hori, eta jabetzeko liburuaren gaietako bat zela gaizki ulertua, ez? Eta gaizki ulertuen batuketa hori, baina bai iruditu zait gaizki ulertua ezinbesteko, ikaskuntzaren ezinbesteko prozesu gisa. Alegia, denboraren gehienean gauzak ez zarela zuzen ulertzen ari. Gauzak ulertzen ari zarela ez diren bezala. Eta hori adibidez, prozesu politikoetan niri oso interesgarri iruditzen zaiz, literarioetan, printzipioz dira neurri batera arte ukitzen ez gaituzten prozesuak, ez? Baina, klaro, nik momentu batean liburuaren aitzakiarekin jakin nuenean ez 70ko hamarkadaren amaieratik aurrera, baizik eta 30ko hamarkadako Iruña herrian Troski bizi zenean, troskista zeudela, niri aldatu zitzaidan, ez jende hori gauza gaizki ulertzen ari zelako, baizik eta berriro ere nire 2025ko aurre juzkutik ez, nola egongo dira 30ek, ez? Esaterako ez, mundua politikoki zegoela gaur egun bezain konektatua duela mende bat, ez? Hori bai dela, ez bakarrik gaizki ulertzea, baizik eta aurre iritzitik ari zarela, ez? Orduan, liburuaren idazketa bai izan dela, behin baino gehiagotan ez, edo jende askorekin hitz egiten nuen. Claro, zu ikusten duzu 72ko enkontruak, oso gauza kontraesankor, aberats eta interesgarria Iruñan, eta esan nahi dute 2026ko norbaitek Iruñan pentsa dezake magnitude horretako gauza bat, bere burua zeharo, seguramente arrazoiz, probintziako iritzat zeukan toki batean, ez, batean pum, ez, nik jakiten dudan aldiro zerbe berria egun nahietaz Iruñerrian, ez, eta jendeak esate dizu, baina
eta hori gertatzen zen, ez? Bai, Eta bai. igual gaur egun intensidade eta maila hortako zerbait, ez? Orduan, gehiago igual zentzu horretan. Eskerrik asko hiruei, txalo bat nik uste merezi dutela. Eta ez da bukatu haindik, orain pelikula ikusteko aukera izango dugu, eta beraz, gozatu baita ere pelikulaz. Eskerrik asko.